Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Sei aisialdi taldeak jada elkartu zezkigu hemen gure atzean beraien dantzak erakusten. Txiribitu, Kirikino, San Bernardo, Atxedena, guztiak elkartu dira hemen atzean, beraien dantzak erakusten. Ikusten dugunez aurtengoan ere oso originalak izan dira, ea dantzak ere horrelakoak diren. Benola, eta zaldi guzu, zuez eta taletik etorri zarete? Gu Kazkabara taldeko ga. Eta aurtengo honetan, ze jantzi aukeratu duzu? Baserriko barazkik eta animalik. Nolako ekarpena izan du, jendeari gustatu zaio? Ez dakigu, espero dugu gaietz. Bakizu urtero beti dilema berdina izatea gustatuko nuez, guri behintzat gustatu zaigu, beste aiz iruditzen zaio. Zenbat elkartu zarete gaurko egunerako? Ez dakit baino. Normalen 300 aldeen izatega, suportzatzea eta aurten berdin izango ala. Eta erraza da guztientzat dantza prestatzea, guztiak kontrolatzea eta erakustea? Egia esan da ez, oso zaila da baino, bi talde bezala iteiteu, haundik eta txikik bezala, eta bi dantza talde itea eta dantza talde bat arduratzea haundintzako dantza bat iten eta txikintzako bestea. Normalean adinak ez du garrantzerik izaten taldetan, zuen taldean garrantzeri badu parte hartzeko garaian? Parte hartzeko garaian ez, baino monitore eta hola kasoiteko garaian bai. Ze badaude bat, ez dizuena kasoiten, ez dian agertzen, baina ze marro zaio. Kirikino aisialdi taldetik ere, ez dakigu hotza egingo duen ala ez, baina zue pinguinoz, nolatan pinguinoz? Erabaki genuen kanpamendun, hainbat aukera zeuden, baina pinguino batea zen, eta lehengo urtean adibidez hotza entzun da eurien entzun, da urten bauna. Eta pixkateroa goain, baina aguantatzen beharko. Zenbat ekarri dituzue aurten, zenbat ume, zenbat guraso? 200 inguru geha. Eta nola moldatzen zarete, 200 pertsonei dantza erakutsi eta guztia forman eukitzeko? Lan da lan, ibili gaia bete, 5 ensaien diteu, eta monitore lanakin da guraso ere bai badaude eta hola pixkat horrena jartzen, aurreratatze lehun bezala. Esan zen utenean pinguino ezaterako zinetela gustoko izan zen ideia? Bai, egia esan bai. Ze beste urtetan trajea ez dakit, komoda ez dakit, bintzat jartzeko bai gustatzen zaie, guri ere bai, bakarrikan bat da, osea, behai bintzat bai, guri ere bai. Eta ardi izatea ginean, eta bai pinguinoz, eta guztua denak. Jeken aldetik, orain honetan bastante ilun, bastante beltz etorri zarete, zein izan da urtengo ideia? Adam familia eta zateratzea pentsatu dugu, badakigu pixkatu ilunago alat, baina azkenen hori da trajea ez, horpegitxuria eta denak ilunez jantzita. Ideia nola erori zen, jendari gustatu zitzaion? Bai, oso ondo, azkenean egiten dugu bilera, ateratzen dira 5 ideia, bozkatzen da eta ateratzen dana, eta jendean eko kontentu dago, osake. Dantzaren aldetik, zaila izan da, urtengo dantza, errez ikasi da? Dantza erresa da urten, txikikin beti bezala azkenen pixka gaioko zatzen zaio, baina ez oso ondo atera. Zuen kasuan, taldean adinak inporta du edo edozeinek ardezake parte zuen taldean? Edozeinek, txikinak 5 urte eta gero nahi ezun arte. Eta zenbat pertsonen guru bildu zarete? Aurten gutxi, aurten 110 edo atera geha baino hobeto, tokiz aldetik eta hola hobeto. Errazago izango da jendea manejatzea ez, monitorek izaten duzu lanarekin? Azkenen helduak beraien kabuz dikazte, baina adin txikiko diana gurekin enbarrute egon guztia eta orduan gutxiko hobeto. Zertaz, aukeratu duzu urten honetan jaztea? Rei Leon pelikula zatera hartan. Eta jantzia komodoak dira, nola prestatu duzu guztia? Gehienak dira modista batekin dakok eta gero batzuk hauek jadia indakok, aparte, erosita. Zenbat pertsona inguru elkartu zarete helduak, gazteak? Denerage 160 bat. Gutxorera urtero bezala. Bai, eta izango gazte 40 bat heldu edola, eta gero ja bestek gaztek eta umek. Erraza da guztia manejatzea, dantza erakustea, dantza bat egitea? Azkenen lana da ez, dena koordinatzea tola, baina gogoitxu ite deu eta gero egunak merezigu.
taldetan manatzeka normalen, orduan batzuk dantzaite beste plataforma, bestek, orduan azkenen bakoitzak bere lana ondo betetze bau. Errixa, bastante ondo. Eta zer sentitzen da urte edo hilabete guzti hauetako lana ikusita, zer sentitzen da? Ba, egia esan, indeu lehenengo dantzan gure lokalan kanpon, eta izan da malkoa eta dena iaia. Ondo, pozik, gustoa, emaitatik. Si alguien la sabe. Bueno, Julen, zertaz jantzizarete zuek aurte? Bueno, gaurko egunez, lepretxaunez, uste zuen bezala, duendiazio irlandesa, baino kolorez berdinetan. Azkenako berdea da berez, baino taldeak pixka desberdintzeko eta kolorez berdinetan. Morea, urdina, gorria eta berdea. Nola sortu zen ideia? Ba, bueno, elkartu ginean monitore talde guztia, eta esan genuen, izan marru zerbait merkea, garaioetan, errexo eramateko eta ume gustatzen zaiena. Eta bilera batzun ondoren, ideia sorta batzuk ateazian eta aukeratu genuen lepretxoan bezateratzen. Notizia emandakoan, umei esandakoan, nola erreakzionatu zuten? Batzuk positiboki, bestek ezain beste. Azkenako zaila da denan gustukoa izatea, baina nahiko positiboki hartu zuten, gustatu zaien. Zenbat ume inguru dituzu, umeak edo helduak? Bai, gure kasun, helduak gaudenak eskuteko monitorek eta gehienak, eta denea umeek eta gukin gehituta 50 bat gaude. Txiribitu taldea ere, beste urte batez Tolosara etorri da, eta urte honetan ze jantzirekin? Fruta zatea geha, 8 fruta desberdin aukeratu iteu, eta denak desberdin jantzita, 8 fruta hartu iteu aurten. Eta nolatan frutaz, nondik etorri zen ideia hori? Hau izatea guk iteu behirale jute gaztu uru pasa bat itea, eta bertan idea botatzea, sorta bat, geho itea aukeraketa bat, da hola, jazan, bota, eta azkenen frutaz. Notizia emandakoan, berri hori zabatutakoan, beti ere entzuten dira, jendea zerpretxatzen duen gustatu zaien, ez zaien gustatu duztu zer entzuten duten? Bueno, denetik entzun za, ez da batzuk zatu fruta da, politia, beste batzuk zatu dizu, ze tipikoa, baina askotan trajea ikusi arte ere ez duzu jakiten, orduan, guk ez dukas asko itez esate digoen da aurrea. Jantzia aukeratuta, ja zertaz mozorretuko zareten jakinda, abesteak aukeratzea, dantza egitea, lan erraza da? Abesti aukeratzea izatea, asteetelen gola bialtzeu bakoitza. Ez da izema kantao bilatu da. Izton sorta piek hartze deu, eta goi aukerak eta luze baite deu, azkeneako geho lotzen da, pegatzen da, parte ritmoa baukenu ez. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.